Abuztuak bide erdia egin du eta ostatu eta pentsioetan balantzea egiteko sasoia da. En lo que es la capital, en San Sebastián, está siendo un verano muy positivo. Zenbateko ofizialik ez dute eskuartean, baina abuztuan okupazioa 100-80 artekoa da Gipuzkoan eta Bizkaian. Quizá destaca el sector del lujo. Guillon Fontan, Gipuzkoako hotelen elkarteko ordezkariak esan digunez, datuak oso onak dira eta batez ere luxuzko hoteletan. Maria Kristinan esate baterako, Post Izarreko hotelean, uda hasi aurretik iaz baino erreserba gehiago zituzten. Gurera etorri diren bisitari asko eta asko atzerritarrak dira, baina estatuko turista gehiago etorri dela ere nabaritu dute. No parece que el turismo de ocio, sobre todo nacional, se va recuperando lentamente. Uda ona izaten ari bada ere, guztiek azpimarratu digute eguraldiak batez ere uztailean ez duela batere lagundu. Evidentemente no ayuda, tenemos muchas... Eta azken orduan erreserba ugari geratu omen dira bertan behera. Eta festetan noski hiriburuak gainezka, Gasteizen jada egin dute balantzea, Amazuriaren jaietan hotelak bete egin dira.